hemengo gozuaitzak pagoak dira. Haudena pagadia da. Hemen perretxiko asko dago. Jende asko etortzen da perretxiko bila. Horra hor perretxiko sale bat. Kaso, galdera bat egin nahi dizut, importa ez pasaizu? Beno, ez, ez zait importa. Perretxiko salea zara, ez da? Bai, perretxiko salea naiz, bai. Onda zagutzen dituzu perretxikoak? Beno, den denak ez, Eta esaltzera beldur. Bakarrik ezagunak hartzen ditut. Ja, hori esaten dute denek, baina gero benetan, benetan bakarrik ezagunak hartzen ditut. Ez dakit, ea, erakutzi. Benetan, begira, begira. Ara zer daukagun hemen. Eta zuko utzetu zu perretziko hori ona dela? Ba, nik oker ok zaude. Oso txarra da. Oso, oso, oso txarra da. Baina hau... Ez izan dudarik, nik esaten dizut txarra dela. Baina perretxiko hau plastikozkoa da, eredu bat da. Beno, beno, nahikoa da. Hau zizan da dena, gorbeiako parke naturaletik mire miru mirutegiarentzat. zat. Ezkerrik asko, miren, Gaur egun txarra dauka mirenek, barkatu egingo diogu. Eta zuk uste duzu perretxiko hori ona dela? Errekaren inguruak ere oso ederrak dira. Hemen gozuaitzak pagoak dira. Haudena pagadia da. Hemen perretxiko asko dago. Jende asko etortzen da perretxiko bila.